Y para uno con getorri lasto txapelen kanalera ongetorri Kingdom Demonen frogara eta ea oraingo hontan bai zuzenekoa edo grabaketa ondo ateratzen den eta beno hemen izango dugu erreino bat eta karta batzuk erabiltzen hobetu beharko ditugu gauzatxoak eta barretea zer moduz modatzen garen beraz, aurrera goaz. Vale. Etxe bat. Etxe bat jardezak egu gertuago. Janaria eta... Vale. Bat hor. Bestea hor eta bestea... Hor. Vale. Ez dugu karta gehiagorik. Suposatzen dut gertuen dagoen etxera joango direla. Vale. Ongi. Hasiko da batalla bai. Bat biru denbora betzeko, bale. Seguro que escudo dituztenak hor. Daiteke zago erabiliz.
Ah, sí, esfera habilitada. Control F1. Ah, vale, hasi dugu. Etxe bat. Horra. Ja karte berrik gaude. Denbora gelditu alko da zuen ere hobeto.
orain xerto gatzen zaigun. Ari gehiago.
Beno lagunok, hau izan da dena, espero gustoko zen zaizuela, turrengoan gehiago,